Egunon guztioi. Elitxa mailan, gaurko egunez, asentzio eguna ospatzen dugu. Egun hontan ospatzen dugu mundu hontako bere zeregina beti dauala eta jangoiko aitaren ondoan jarriz dala. Aurrerantzean, ikasleak eta euren artean gu ere, izango dira Jesusen mezuaren, bere Galileako bizimoduaren eta biztueraren lekuko munduan zehar. Zuek zare gauza honen lekuko ikasleak Jesusegandik hartu eben agindua hauxe da. Lekuko bai, jangoikoaren parkazioa errukia eta maitasunarena. Jesusen amets handia. Eta lekuko izan daitezela bide ontatik, sufritzen dagozenatik hasita, eta lege gogorrak edo zigor bideak albo batera itzkita. Seme galduaren ipuineko kontakizunean, aitak seme txikiari bidera, inor jipoitu aurretik urtetzen deutzo. Jainko aitak, mugarik ipini barik maite ditu pertsona guztiak, eta bere nahia da inor itxaropen barik ez daitela geratu. Nazareteko Jesusen bizieraz pertsona guztiak kutsatuta geratu daitezela. Egintizun hau betetzeko, ikasleak eta gaur egun guk, Jesusek dinotzei ikasleei, aitak agindutako indarra bialduko dautzuet nik. Jantzi, bete zeiteze, bere indarrez eta emon lekukutasuna Jerusalendik hasita munduan zehar. Jesusek behin eta berriro errepikatuko dau bere amets handi hau. Jangoikoaren erreinuaren ametsa da eta. Eta ikasleak aldi barri oneri buru belarri sartuta ekin eutzuen lanari. Jesusen taldearen, itxaropenaren eta Elizaren aldia dugu. Ilusioz, ekin deiotzegun lan zoragarri oneri. Nondik hasita? Eta hemen, aditzera emoteko, Lukas Evangelariak estena toki eder baten aurrean ipintzen gaitu. Betani aldera atera zituan, hau da, mundu zabalera, Jesusek ikasleak, eta dana neurrean, eskua jasorik bedinkatu egin zituzan. Jesusen eskuak izan daitezela gure sostengoak, eta Espiritu Santua bide erakusle eta iluntasun guztietan argia.